Beita bi egun baino zituen martxoak, baina ardurako urteak ziren gurean gara jarrotzak. Jatorri ohitura di, desberdina zuen jendea, elkar ezagutu gabe, elkar lanean doa bidean. Duintasun martxarian dira, feeling bad with all those fucks. Hemen gaude duintasunaren martxan, eta gainera gaude oso pozik. Izan ere, pentsatzen dugu, gaur egunean Euskal Herrian sortzen ari den prozesu konstituzio egile horrek ez duela beste borrukaren kontra joan behar, alderantziz, estatu mailan ere oso importantea da borroka soziala aurrera eramatzea eta monarkiaren kontra aritzea. Bueno, pensamos que la marcha por la dignidad es un lugar de encuentro, tanto de izquierdas independentistas como otras izquierdas, en torno al objetivo común de acabar con esta monarquía, con el régimen del 78 y a la vez defender el derecho de determinación de los pueblos. Desde ese punto de vista estamos muy contentos de participar aquí, la solidaridad ha sido impresionante. Eta bueno, nola esango genuke, gainera aprobetxatu dugu gaur Euskal Herritik korrika abian zela, batez ere gure herrian, errenderian eta Oiartzunen, eta hemen ere Madrileko herrian korrikaren aldeko ekimen bat dugu, hemen ere euskaren alde gaude aldarrikatu. Lesioa, hemen gaude tinko betiko lezta, hemen egongo garari maskatu arte, izan libre, egin txakurrei aurre, egon zaitez lasai azkenean guk egingo dugu barreta, egin solo jotake txaiari, irabazi arre Fidel mantendu arrotasun barik, eskerrak eman zure lagunei, eta familia babestu ez da besterik. Zenbat aldizkari fascista, kalean oraindik hainbat esbastika, oraindik salatzen dute gure herriaren ekintza, amenaza artean pikutara baldintzak, zenbat aldizkari fascista, kalean oraindik hainbat esbastika, oraindik salatzen dute gure herriaren ekintza, amenaza artean pikutara baldintzak.